Igande honetan bertan, abenduaren 17an jokatuko da 2017 urteko Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiko final nagusia. Eta gaur bertsolari txapelketa nagusia barru-barrutik ikusi eta batez ere bizi izan duten bilagunekin, ariko gara hortaz txapelketaz eta oro har bertsolaritzaz. Gurera datoz, Naikari Gabilondo eta Agin Laburu! Ongi etorri. Apagin, eseri nazai gurekin batera. Gabon. Gabon. Zer moduz, Agin, Naikari, ondo? Ondo, baina arte bai. Tamenik aurrera, hobeto. Hori da, asmoa behintzat. Igandean amaituko da, aurtengo bertsolari txapelketa nagusia. Zuek izan zarete, bertako parte. Oro har, azken saioa falta den honetan, nolako txapelketa ikusi dugu aurten, zuen iritziz, Agin? Bueno, nire ustez txapelketa polita junda. Lau urtean behin izaten da, eta nik uste lau urtero maila ona ematen dela. Beti daude gauza berezitasun batzuk, lau urtean behin, baina nik uste jendia guztua daula eta importantia dela, bai. Egia da, aurtengoa, bueno, igual sensazio izango da, baina asko ari dela jaraitzen orokorrean, ez da? Bueno, saio guztietan jende mordoa elkartu da, sarrerak ere oso azkar agortu dira saioiak gehienetan, eta interneten ere, sare sozialetan eta mugimendu handia izan du aurtengo txapelketak. Naikari, zu adibidez, zure buruarekin, gustora geratu zara egindako lanarekin edo? Bai, beti da oso hobetua eta asko hobetuko nuke egia da. Baina, bueno, nire egoera gaina kontuan hartuta, lana, etxea, umia, txapelketa gauza bat gehiago zen, eta arrona egindako lanakin eta gustora. Bai, eta txapelketa osotik zein saioero bertzokin gelditzen zaz? Nire saio bat? Bai. Zumaiko saioan egin nun bakarkako lanakin geldituko nintzake. Bakizu horretzen irudixatak hauz. Sofak irentxi ninduenetik pasada nahiko denbora eta geroztik galduak ditut 16 kilotik gora, naiz eta nere malko artean, ni ez nagoen gustora. Kanpora irten nahi dut hemendik, kanpora bai baina nora. Ta oartu. Naikari, zu Bastiako saion gelditu zinean kanpun, baina landa be egun berezia izan zan, ezta? Agurren aipatu zen duen modun. Bai, berezia, bueno, seme txikian urte betetzea zen, Bastidako saioan egunean, eta egia da jakin nunean egun hartan kantatu behar nula, barruan gauzak nahastu zitzaizkian, baina, bueno, semiak eskertu zuen ni falta izati egun hartan. Eta gero zer ospatu ere izan zen euten? Bai, Bueltan. hori da, aitzaki jago neukan. Naikariren ibilbidea errepasatuta, Agin, zuk denbora gehiagoan edo luzeagoan iraun duzu txapelketan, final aurrekotako bigarren itzuli hortara ere iritsi zara, baina egia da, aldi berean, akaso sensazio aldrebesagoa edo txarxiagoa geratu zaizula? Zeratik, esatek? Badakizu zergatik dio da noski, eta niri kasu honetan, horixe, bihurriaren papera edo egitatoko duzait, Donibanen egindako saio horretan, erabat gustora ez zinen geratu. Ez, seinale txarra bukek nik Donibanen indeko saio indakeo gustua egatu bat nintzen. Bai, ez da? Bai. Bueno, bada ez bada, eta etxean ere dena argi gera dadin, ikustagun zer gertatu zen Donibanen. Komuneko papela nion ala jaina, Pan bimborekin ere moldatzen naiz baina. biguna izatea ogian ordaina. Meriendarako ere ona ala jaina. Zezuk Agin esan erra daukagu, Donibanen kantatu zenuenean, bueno, kantatzera zindoa zenean, askok finalean ikusten zintuela.
Bai, egia da foko asko nazkala, gaur baina foko ba nazkala behi da, eta akaso ez nula hori gestionatzen jakin, eta horrekin presionatuta eta lotuta sentitu nintzen. Zuk ere bai, jarri zenion zure buruari ere, halako presio moduko bat edo? Saiatu nintzen kentzen, baino azkenian inevitablia izatea. Olakotan jendia izaizunean bere onbiarrez, baino animo eta zen, eta nahi dile egotia, eta zen, eta astiarrantzako importantia dek, ian egotia. Eta pixkanaka herri guziaren zama, ez da? Bai, azkenian, eta ire bersokera, eta zen da, dana onbiarrez da, baina azkenian hoi dana motxilan kargatzen jutegea, eta motxila horrek azkenian bere karga hartzeu. Hala ere, disgusto hitza ere ez dugu aipatuko, baina egia da Donibanekoak utzi zizula lako tristura puntu bat, gainerakoan, agin laburuk aurten sekulako txapelketa egin du. Bai, baina ikan digestio egiten nahi niz, Donibanekoana, baina bai, egia da, zeure asko 4 urte barru pentsatuko dela nio. Berdinduko banu, oen dela 4 urte indakua, eta bai, nik uste gerora balio emango diotela indetena. Perspektibak gauza honak ere ematen ditutelako, noski. Bai, desde luego. Oian eguaran, honintzen behitak eta Maialen Arzaiu zebe, enjabe euran posturik. Eta nik amendakat, kutsatxu bat. Kontzertuko horretularen Maialenen eta Oianaren apustuak. Onintza, Maialen eta Oianen apustu. Hau ero izan. Ordun, zeuek amendakazuen nahikari amen zeuri, eta agin amen zeuri, eta punta bizue zeuen ustez, zein izangoran irabazli. Zera, buruakin, bilotzakin, gibelakin, zerkin ibiarra. Nori behuxe gadetu zen. Errotula bainoarekin, agin aldela bintzat, errotula bainoarekin. Gero, finala pasaren danin, finala pasaren danin, gero zabalduko dugu eta ikusiko guia zeinoko azertaten daben. Por cierto, guk ere geure apustua bota dugu, Bai. Antonek esan zuen sustrai, Ainoak esan zuen... Ni Maialen Lujambio. Bai? Bai, eske ni txakaterina, ni gontxe bat pintzen dut, ontxe besti. Holan, Ba, ez du asko balio, ez? Vale, ez, egia da, nik ere kambiatu ingo dut. Nola? Behatu. Nik ere orain esango dut, Igor Elortza. Bale. Aukera gehiago izategatik, Bale, badakizu. Maialen Igor eta zu zein izan. Ba, nik sustrai eutxiko Sustraiak dio. jarraitzen dut hori da. Sustraiei lotuta. Ondo, errotuta. Hori da. Ondo. Ba, bueno, a ver. Ez kopiatu alkarri, ez txibatu. Eta agin, letrarik onena ere ez dugu behar, ez? Ulertzeko moduan dago Sobrean bitartean. sartu, eta behin finala pasatak gero datorren astean, kutsa marabilosua zabalduko dugu. Eman Dale, botoa. naikari, hori da. dale. Zego gaia jakiteko Txak. zeidatzen bakoitza. Naikari berba batzuk, 6 bixotzaz, Horra gehiago dira, bai. Ba, ez da ondo itxita. Ez da ginen inor begira hasi. bat. Bueno. Eta eginek ere, txaka, egin du Bixotza zero gure kaxako buruaz. apustua. Nik jolas bat Danakin, danakin. proposatzen Danakin. dugu. Hor ere, bai. Jolas bat? Bai, baina beraientzako zue jolasteko da. Bale. Hemendik esplikatuko dut, nun da bere kamara. Esplikaziorik onena, Hor erdian. Hemen. tarteka zurinari gustatzen zaio, horixe, jolasak eta improvisatzea. Benetan aparta da, bertxotan ez, baina jolasei bapatean izena jartzen bai. Gaurkoaren izena nola da, zurine? Gaurkoa da, bertsoa nori. Bueno. Erreza, Izen hona Eta jarri. ja, Bai, Osa, ez da zurinen platoko lehen da biziko bertsoa nori txapelketa, ez da bakarrik bertsoa nori eta jazta. Nahiago duzu bezala. Gaurko lehiaketa da, zurineren platoko bertsoa nori lehendabiziko lehiaketa. Perfecto. Bale. Kompleto dagoa Ba, da. orduan, Zurina kontua. gora. Ez duk abitzen horrek, gero Ez da hemen kaizen, baina horretik hartzitut siglak. Ba, hemen adibidez, Pajas Club Plan Baina, ez ezagun hori berriz ere atera. Adibidez, zu bertsoa botatzen dezunen, ez du berdin nori botatzen diozun, ezta? Orduan, nik jakin nahi dez zuek, segun eta zeini bota bertsoa nola abestuko zenuketen. Edo zer abestuko zenuketen. Ados? Ados. Atrebitzizate? Zer, mello? Nik ez dizut penalizauko poto mierda bategatik. Osea, ez zai gustua iruditzen. Aktoreke funtzio bakoitzean hitz berdinak errepikatzen dituzte eta hor juten Hori egun baten. Eta hauek beti berriak sortu behar dituzte. Ba, ez zait ondo iruditzen. Oso Potuetzan ondo inun ditu txarrena, berriak saiotan. Potuetzan izan inun gauzi txarrena, Ez. hori da problema. Baina danako izaten ari edo, ez da. Oso ondo dituzate. Barkatu dizula. Da, listo. Bai, Vale, nahi eskerrik izat asko. ondo iruditu hoi. Bai, ja samarra nahi. joku zurine, joku. Bai, bale. Baina orduan, agin, zuk imaginatu abestu behar diozula zahar talde bati. Venga, etorri bionerekin ona. Agin, anaikari. Eta ni erdian jarriko naiz, gai jartzailea bezala. A ber, inberdez dutena da. Agin, zuk abestu behar diozu, bota behar dizu bertsoa, zahar talde bati. Edadetu talde bati, bale? Iska jun pentsatzen. Adin zaharreko talde bati. Adin zaharreko, zahar talde bati, entaitzen geha. Eta zuk nahikari ume talde bati, bale? Orduan, gaia da. Nahi duzuen neurri eta doinuan, bertso bana,
Euskararen erabilera gaitzat harturik. Nahi duzuen doinutan neurrian, aginda nahikari, bertso bana, euskararen erabilera gaitzat harturik. Berriro? Kriston txispa, gaiak. Bai. Ni pentsau dut, esan diet. Gaionak txispa mango, baino. Hor usted, nahi zuenen. Ni publiko bezala jarriko nahi. Zue jarri txispa. Aginek zaharri kantatu behar die, gogoratu. Zuen garaian borroka eginez, orain lasai zabiltzate, eta gazteek zuen ondarrak, eurentzat hartu bitzate. Aldatu dira garaiak eta aldatu dira itzake, Frankok burua altxako balu, pozik jarriko litzake. Naikarirena da, gai iguala, baina naikarik umei kantatu behar. Umei! Naiz izketan akatsak egin dozenaka, euskaraz aritzeak garrantzia dauka, esaera zar txiste bertso edo kanta, baliatu duzuen aukera aparta, beti prestegoten den jostailua data. Ze politia! Ze politia! Oso ondo! Ez zidetu etxeitzea. Nola milagro? Primera nahi duzeate. Hemen esirik epizka behaiekin. Bai. Azkal dute jolasa. Superrondo, superrondo. Superrondo. Oso ondo.